Kaixo arratsaldeon, ze moduz, sortze lanei buruz, bizitzari buruz, antzerkiari buruz hitz egin behar dugu lehenengo minutuetan hau Jokin Oregi, arratsaldeon. Arratsaldeon, ila esker. Plazer bat beti, zuekin berba egitea. Gauza bera esan dezaket, nik ere. Proposamen ezberdinekin, zatozielako, Mari de Jon antzerki taldekuek, zatozien bakotxien, beti apurtxu beti ikusten dugu hor, beti maskarak eta inguruen, sortze lan bereziak egiten dituzuelako, eta badator barria, ikuskizun barria, eta estrenatzear ja, Barakaldoko antzokian. Hori da, bihar bertan, Ama izena duen ikuskizun estrenatuko dugu. Mari de Jonek lehen aldiz egingo du, helduentzat zuzendutako antzeslan bat. Eta, hori erronka handia da. Eta gainera, kasu honetan, badagoz aurrekari batzuk, guk maskara erabili izan dugulako, aurreko lanetan, familia osoari zuzendutako lanetan eta bebai. Baina, orain darabilgun maskara, zero maskara, izena jarri diogu, guk geuk, asmatu dugu. Bai, egia da, oso ausartak izan gara, segurazki beste izenen bat izango du, baina, ignorantziak zer dakarren, ez? Kontua da, maskara neutrotik aratago doan maskara bat da, ze ez baitu inolako humanizatzen duen inolako ezaugarririk, ez du begirik, ez du sudurrik, hor irudietan ikusten den bezala. Eta horrek ematen dio, xarma inkietante bat, ikutu inkietante bat, baina xarma sekulako xarma ere bai. Guk hasieran frogatu nahi izan genuen, ze espalu funtzionatuko ez genuke erabiliko, ez da. Baina horregatik denboraz aritu gara, eta ikerketa saioak eta egin doguz, eta konturatu ginen funtzionatzen zuela, eta aratago. Irekitzen zizkigula aukerak beste uniberso batzuetara, estetiko batzuetara eta beste murgiltzeko, beste mundu, beste uniberso baten. Eta hori oso... A priori erronka handia da, A priori erronka handia da. Bai, duda barik, baina adi bazaude eta horrelako apustuek ondo ateratzen badira behintzat, horrelako apustuak, nik uste dut asko irabazi aldozula. Bide berriak agertzen direlako. Bai guretzat eta bai ikusleentzat ere bai, ezta? Nik uste dut sorpresa handia hartuko duela jendeak. Egilea zara, zuzendaria zara esan didazu lehenengo aldiz, amak dakarren berritasuna helduentzat dala, hau ere bai. Aurreko antzeslanak umientzat ustez izan arren, apurtxo bedurretan egon gara zi aurretik elkarrezketie, zuen antzerez lanek badutelako geruz ezberdinak nagusi batek gauza bat ulertzen du, gauza oso unibersalei buruz hitz egiten egon zaretelako orain arte, bai, maitasunari buruz hitz egin duzu, heriotzari buruz hitz egin duzu, hemen badator apurtxuet horrelako gai bat, azkanien danok ulertzen ditugun gauzek, nagusiek oso ondo ulertzen dituzte, zuek planteatzen dituzuen gauzek, detaile horiek umientzat orain arte, orain suposatzen dut gogorrago izango dela, edo... Kontatzeko moduak erabaki du hori, nik uste, nori zuzenduta dagoen. Bai, nik ezingo nuke saldu hau esanez guztiontzako gai den, guztiak ikusteko moduko obra bat dela esan da, ezta? Trampa egite izango litzateke, helduentzako da, bai, baina horrek ez du esan nahi, edo nahiko neuke behintzat aldarrikatu, aurrak ere ongi etorriak izango liratekeela obra hau ikustera. 12 urtetik gorako entzat, gutxi gora bera, hortxe jarri dugu zera, eta nik gertatzen da, eta ez dakit zergatik, eta ez da lehen aldia aipatzen dudala hau, baina helduentzako antzerkia ikustera joaten garenean ez dugu aurrik ikusten. Eta filmetan eta ere ez, baina antzerkian inoiz ez. Eta zergatik ote, ez? Ze lehen guk telebistan eta gurasoekin eta helduentzat ez zirelakoan erobentzat gauza asko ikusten genituen. Eta oso aberasgarriak esaten ziren guretzat ere, bai. Naiz eta igual eguneko ez ulertu, baina ulertzen genuen eguneko 40 hori behintzat barruan sartzen zitzaigun eta asko ikasten genuen. Eta motibadorie da, hau dana. Hori da. Beraz, bai, helduentzako da, baina aurrak eta gazteak ere ongi etorriak izango dira. Ikusten gabiltz, ez dakizelan esan, baina hau ja oso era pertsonalien esango dudalako, gogoz antzeslana ikusteko, aurreko antzeslanak ikusteko, sortea izan dudalako, eta sekulako sorpresa eraman dudalako. A priori niri esan da maskara batekin antzeslan bat ikusten
emozionatuko nintzela aurrekoen negarrez atera nintzen, apurtxoetu unkitu nintzelako bai holan, gauza pertsonalengatik izan zen, baina unkitu nintzen, hain ederra da, hain tarte bat hartzen zuie, esaten gabiltzena berbarik ez du egingo, baina horretarako, bai antziak, musika, argiztapena, aktoren lana, gero, bestera batera landu behar dalako kontatzeko modua. Bai, jakina. Eta oso poetiko eda dana. Bai, hain zuzen ber, guri gertatzen zaigu, nik uste hortik abiatuta, idea honetatik abiatuta iritsi garala maskara honetara, ez da? Zero maskarara. Ze, antzerkia berez artifiziosoa da. Eta hitzak entzen badiozu, are eta artifiziosoagoa bihurtzen duzu. Eta eransten badiozu maskara, zer esanik ez. Eta maskara horri begiak, sudurra, ahoak entzen badiozu, beste pauso bada, aratago, ez? Eta hala ere, hor badago egia bat, poetak eta idazleak eta egoten dira, ez hitz egoki, adjetibo egoki horren bila, ez da? Eta gu ere biltzen gara, irudi horren bila, ekintza horren bila, gertakari horren bila, ez? Zeinek erakutsiko duen onduen esan nahi dugun hori, ez da? Eta hori da jokua. Emozio hori denporak neurtu. Claro, hemen dau, egile moduen, zuzendari moduen, jokin, gauza bat ezin da luzatu asko, besti, dana neurtu behar da? Bai, jakina. Esan dako, ritmo horretan joateko, eta gauza batzuk pausatu nahi badituzu, beste batzuk azkarrago kontatu eta barreta bat. Bai, baina lehen erabili dudan zera irudia berriro geurera ekarriaz, poesiarena, esaten da, doinua eta musikalidadea, eta itxatzen da, ritmoa eta ze importantea den, ez? Idazterakoan ere, bai, irakurketa aproposagoa, eta testua barneratzeko modu egokienaren bila, ez da? Antzerkian berdin, hitza izan, ero ez izan, ez? Beti behar dozu harmonia puntu hori, erritmo puntu hori, artea, azken finean, ez? Zalantzabarik. Eta, bueno, zuk helaraz partekatu nahi duzun gai hori, alik eta hoberen iritsi dadin ikusleen gana. Bueno, irudiak ikusten, klaro, ensaiuketa izango diez, gogoz egongo zareia jente horren... Sekulako gogo, oso prozesu luze izan da, eta desiatzen gaude, bihar holtzaratzeko, eta benga, egin beharrekoak egin, eta ze bai, antzerkiak behar du, antzerki izango bada, behar du ikuslegoa. Ikuslegoaren erantzuna eta parte hartzea. Kasu honetan gainera oso parte hartze aktiboa izango da. Zegu, maskara hauekin eta nahiko objektu bihurtu gara. Gero, bueno, ez dakit azaldu ahal izango dudan hori, baina nahiko objektu bihurtu gara, eta eurek ere nolabait, ez aurpegi ez digute jarriko, baina bai identifikatuko dira eta bai ulertu beharko dute pertsonaia bakoitzak nolakoa den, zer keinukera duen eskutu horretan. Antzerkiaren estreinaldia Barakaldon esaten gabiltz, hurrengo asteburua berezia bebai, Bilbon Arriagan egongo zaretelako. Euskal Herrian emanaldi batzuk bebai iragarrita, Ibarren gero eta aurrerago Zornotza eta Gasteizen bebai egoteko aukera. Euskal Herritik kanpo emanaldi asko bebai. Bai, Valentzian, Granada, Sevillan, Katalunian ere bai, Castellonen, bai. Suposatzen dut jokin orain arteko lan honaren emaitza da hori bebai. Egia esan, beldur ginen, karo, pauso hau ematerakoan ezote ginen gure ez dakit mundu horretatik ateratzen eta ia nola jasoko gintuzketen beste mundu batzuetan, ezta? Beste esparru batzuetan. Eta, sorpresa oso atsegin hartu dugu, guganako konfiantza eta errespetua, eta ez dakit, igarri dugu, nabari dugu, eta horrek, alde batetik keskatzen gaitu, presiopean uzten gaitu, baina bai, zorioneko gaude. Ama, edertasun latza, azpi titulo moduen, apurtxo bat bizitzaren eta heriotzaren arteko lotur hori aldarrikatuko duelako honek danak, zer dakar amak? Amak dakar zaintzaren inguruko, ez nuke izango hausnarketa bat, baina ikusi ondoren segurazki piztuko den hausnarketa bat. Zaintza eta orain arte nork eraman duen zaintza horren ardura, hori balioan jarri nahiko genuke.
Ze oso importantea da, gure eritziz, etxea, edo kampamento base hori, intendentzia, gero bizitzan eta, bizitzak sekulako, zaplastekoak ematen dizkigu, behin da berriro, baina zaplastekoiei aurre egiteko beti oinarri sendo bat beharra, eta oinarri sendo hori nork, zela lortzen dozu, inguruan eta maitasuna eta egonkortasun emozionala eta eukita, oreka emozionala. Eta hori lantzea oso gauza zaila da, ez da idilikoa, arazo handiak ematen dituen eta gorabera handia sortzen dituen lana da, eta horregatik guk erakusten dugu obra honetan, alderdi ona, baina baita ifentzua ere bai. Hau da, ez genuke nahi erakusterik oso erreza denik, ero mundu idiliko badenik, zaintzarena, ez horixe. Balio eman nahi badigu eta epikotasun edo heroizidade hori ezpimarratu nahi badugu, erakutsi behar dugu bere gordina, ez da. Zaintza aldatzagu deitzu, maitasuna altzagu deitzu. Hori da, bai. Azkenean alkar maitetzi hori dalako de bai, ez da? Azken fina maitasuna ederra da, horregatik edertasun latza, latzean edertasun ageri baita, eta hori oso interesantea da, niretzako, esperantza sortzen duelako, itxaropena pizten duelako. Eta nik uste dut itxaropen falta izugarria dugula, edo premia izugarria dugula. Eta hori dana, antzerkira ekarrita. Iruditzen zaidalako, zelan egiten duzuen, teatrue, esaten danien, azkenin horrenbeste elementu ditu, musika esan dugu. Zuzeneko musika izango da? Ez, baina propio, obra honetarako Adrián García de los Ojos, egindako musika zoragarri bat, hain da zoragarria erabaki dugula CD batetaratzea musikarekin. 12 gai, 12 pieza dira, zein baino zein ederragoak, eta horrek ikusiko ditu publikoak gaina danerakoa daude, estilo eta, baina bai, badago leitmotiv potente bat, baina gero bestelako musika batzuk ere agertzen dira, danak berak egindakoak. Zuzenean holtza gainean ikusi dudalako torraitxe galdetzen zantzuten beran izena irakurrita gero, gauzaskotarako kapaz da dalako. Aktore taldea, esan duguna, zeude barruen? Bai, 25 urteren bueltan, berriro ausartu naiz, eta ez dakit, zer izango da, baina prozesu maintzat gozatu dut, eta gero-gerokuak. Bai, historiak ala eskatzen zuelako, gizon bat da, zeinak zaindu behar dituen bere guraso zaharrak, eta alaba gaztetxo bat, ezta? Eta zela, ezten kapaz, inoiz ez duelako ikasi inor zaintzen, ez? Eta orain bere burua erronka horren aurrean aurkitzen du, ez? Eta ea, bidaia horretan, bidaia iniziatik horretan, naiz eta ez izan gaztea, nola bukatzen duen, ezta? Hori da jokoan dagoena. Apostu beti ikusten nabil, eszenografia hori, mugitzen dana, eta alde batetik bestera. Klaro, hau dana, bizitza esan zune, antzerkiaren gauze duna, errealidadi dala. Bai. Pelikuli nahi zundana, bai epauseri altzatemon. Bai. Antzerkia erreala da. Hau da, bizitza sati bet, zeburu horrin pasaten dana. Bai, guk fikzioa egiten dugu, errealitatea, ez dakit, errealitatea eusteko, ero errealitatea ulertzeko, ero, bai, nik uste dute fikzioaren zereginetako bat hori dala, ez? Eszenografiak mugitzen dien, aurreko obratan bebai, leku baten, gauza asko eta pieza mobil asko eta erabiltzen dituzuelako, hemen bebai? Bai dago, margolaria da, eta orduan nolaiteko andamio badaka, bere aitak ere, margolaria izandakoak erabiltzen zuena, eta orain berak erabiltzen duena, bai. Lekuan nahiko iluna da, lan egiteko toki bada, lantoki bada, eta etxea era berean. Eta hor pilatzen zaizkio lanak eta etxeko lanak. Eta hori guztia, esan duguna, zeru maskara horrekin, karo nire galder izalako neutrue, neutruek eukiko zituen, zer, adierazten duena aurpegi batana. Horrek ez dako zer. Zelan iristen zari honetara? Ez ez tazulako, berden poridakoten azaltzeko, zelan iristen zari honetara? Hain zuzen ere, lehen azaldu dudan bezala, artifiziosidade horri beste geruzta bat erantzi nahi geniolako. Ea zer gertatzen dan, ez? Azkenean ez dakit zer asmatuko duen, aktore gabeko antzerkiero. Zer da? Gaz antzeko bada eta geruzaz geruza pilatuz joaten da, eta kontuz euki behar da, gogortzeko behar duzu geruza bat baino gehiago, baina gehiegi jartzen baduzu itxutu egingo ginateke. Eta ezingo genuke barrutik ikusi.
Guk barrutik ikusi aldugu, nola ala, baina ikusten dugu, baina kanpotik barrukoa ez. Zer desero zue? Bueno, ondo hartzen da. Pentsa, oitxu gara, maskariak erabiltzen. Hori beste duzu bata. Hau erosoagoa da. Dantzataldien lantzeko inauterireko imitzen zuenin pañuelu ez ikusten ezer? Bai. Eta lehen aitzatzen, aipatu nahi nuena zen, honek eman digula bide joku oso kurioso baten sartzeko. Eta da, objektu eta subjektuaren arteko dantza bat, etengabeko dantza bat ematen da obran zehar, ez da? Ze hau jartzen dugu, eta honekin jokatzen dugunean, eta geratzen garanean adibidez geldik, objektu bihurtzen gara, ez? Eta gero subjektu mugitzen garanean, eta zehoz egiten dugunean. Eta ez ote dugun ere hor... Iliebe gaza iguala da. Bai, hori da. Baina beste kolore bate tintearekin, beltzarekin. Bai, hori da. Eta hori da, esaten ari nintzena, esote dugun bizitzan ere horrela jokatzen, ez? Subjektu eta objektuaren arteko dantza etengabe baten ari gara. Gainontzekoak objektibatzen, askotan, ez? Emakumeak, ero aurrak, ero zaharrak, ero gugeu, ez dakit. Eta subjektua atera nahi horretan, eta objektua, eta burruka horretan. Eta hori, nolabait, obran zehar, modu esplizito batean, implizito batean, horre gongo da. Gustatzen zait hori, bai, sortzelanatatik. Gaia, esan dugu, ama, da gurasoak, eta zaintza, eta etxea, eta maitasun hori, azpigaiak. Bai. Claro, eta berbarik egin barik askoz gehiz hau, handik atera, da gaur artien kuadrilana, niretzat hau. Gaina gauza zenzillonetan eta 11 geruza aurkitu alditugu. Eta hori da interesgarria. Antzerkia, esaten gabiltz. Antzerkia sortu, horren beste denpora, jokin ja, zertarako? Ze tresna da? Zer helerazteko? Ze gorputzaldirekin aterako gara esate baterako? Hombre, nik nahiko nuke, benetan edin jotxut, hau nahiko nuke, baina desio absoluto bat da. Nahiko nuke jende ateratzea gure ikuskizunetik, zaindua izan den sentipenarekin. Hau da, ze zaintzeko modu asko dare. Eta guri tokatzen zaiguna da, alik eta obrarik onena egin, kalitate handienarekin, orduak sartuta, eta, ikusi deixen guk landu dugula batez ere eurekin partekatzeko. Eta hori zaintzeko modu bada. Eta, gaiaz aparte eta partekatzeaz gain, nik uste dut gai hau oso importantea dela sozialki eta plazagarat, mai gainean jartzea, goiza ala berandu, egin beharko dugun gauza bada, gizarte bezala edo individualki, baina hori nahiko nuke. Jentea ateratzea, zaindu egin gaituzte. Hori pentsatzen egon naiz. Ez da gutxi, Bai, hori pentsatzen egon naiz lehen esan zunien, zaintzari buruzko gogoeta bat, eta antzeslan batetik eta bar, oso garaikidea dan gai bat dalako. Bai. Egon da purtsu eta aurretik, mai gainien, eta feminismoak eta proposatute, zaintza hori ikusi beharko eguneko gure gizartien zelan antolatzen garan alkar zaintzeko eta bar, pandemia egoeran iruditzen zait geratu dela ainagerian. Bai. Eta aina errazala barriro betiko zirrikituetara bueltatzie. Bai. Ze tresna ona antzerkia esan duguna lehen. Tarte hon bat pasatuta, obra bat ikusita, apurtxu bete emozionata, musikona entzunde, jantzi politxek ikusitxe, eta gainera, gogoetagi gaur egungo gizarte buruz. Bai, eta aldan neurrian itxaropenerako be tartetxo bat eskaini. Bestela, gauzak hain beltz ikusten ditugunean, bizkarra ematen diogu, eta listo. Ez kontaneri alakorik, ez? Ondo eta listo. Baina itxaropen puntu bat ere horra agertzen bada, agian, beste aldarte batekin egingo diogu aurre, hausnarketa horri. Lantaldea, esan dugu, familia txikia. Bai. Gurekin lanaz, bai, familia txiki da, Javier Renovales, Ana Martínez, Andurina Zurutuza gurekin aritutakoa dira, Maitane Sarralde ere bai, Amets Ibarra ere bai, eta Joseba Uribarri ere bai. Esan nahi dut, behin gurekin pare bat obratan, ero birritan, ero guztietan, aritutakoak dira. Kasu honetan, kanpo geratu dana, baina kanpo begira da behar genuelako Ana izan da, eta haren lekuan ni sartu naiz, baina Ana Meabe egon da egiten zuzendari laguntzaile lanak, eta arekin ere egon da, eduki dugu Pablo Mesies. Pablo Mesies da Argentinako zuzendari bat, Madrilen bizi dana, eta son handikoa da, eta
bueno, badezpada galdetu genion, zeguk beti nahi dugu hobetu. Eta hobetzeko askotan egin behar duzuna da, jente alik eta honenarekin lan egin. Da, begi barriz, hori oso garrantzitsu. Bai. Eta bai ez esan zigun, eta oso gustora egon da prozesuan zehar, tarteka gurekin, eta bueno, hola aterako gara. Ia ondo pasatzen duzuen, ondo pasatzen da? Bai. Dinot, estrenaldi baten nerviak, ondo pasatzen da? Bai, estrenaldiak, hor ardura badakazulako, lehen esan dut, ondo zaintza, ez dakit zer, jenteak zer espero duen, jenteak dator, asko eskatzen digu, ez? Azken finean, ordaindu dut, ez dakit nun egon izan, bueno, ez dakit beste planen bat ere izan zezaketen, baina etorri dira eta gu ikustera, orduan honen eskaini behar digu. Eta hor ardura bat badago, eta horrek eskatzen gaitu, ondo egin nahi horrek, ez da? Batez ere horregatik. Baina ondo pasatzen dugu, azken finean jolas bat da, jolas serioa da, baina jolas bat da. Eta ardura handi duen esan duzuna, eta horren beste lan daukana. Hasieratik, lehenengo berbatik edo lehenengo ideako hazitik estrenaldi batera esate baterako, zema denpora aldazun? Zema lan aldegon horratzien? Bueno, ez dakit zenbat zehatz mehatz, baina hau izan da nik uste orain arte egin dugun prozesurik luzeena. Eta nik uste orain dela 4 urtero piztu zela ideia, ez dut esan nahi 4 urtean lanean buru belarre egon garanik, baina 2 urte eta piku luze, bai, gauzak aldatzen, ez dakiz zer, bueno, estenografia Ikerne Jimenezekin gogoratzen ditut aspaldiko bilerak Donostian, Tabakaleran, edo Eliza Sanzekin, Burgosen, ez dakiz, bueno, egin ditugun lanak eta izan dira ez alperrikakoak. Ia sorti edako ziren, Jokin aurreko lanak oso sarituak be, bai? Bai. Sari asko jaso dituzu, zuek antzerki konpainian? Bai, egia da. Eta oso eskartuta gaude horregatik, bai. Eta honelako kalitatearekin esan dugu, euskal talde bat, kasu honetan, Euskal Herritik kanpora zabiltzate, zuen obrarekin, nor gonbidatuko dugu antzerkira, hau ikusten? Bueno, esan dugu, ez da, aurrak ere gonbidatu ditugu, 12 urtetik gorakoak, helduak jakina, eta ojala zaharrak ere, zaharrenak ere urbiltzen diren. Kostata iritsiko badira ere, ojala. Eta gora antzerkia? Gora antzerkia, bai horixe. Jokin Jauregi, eskerrik asko, ensaieten zabiltzilako eta azken ukituak emoten, etorri zara gozadora eta bazu ez barriro, ensaioetan murgiltzen. Eskerrik asko etortziarren sorte hon eta ikusten zaituztegun ederra dalako beti, zuen antzeslanak jasotzi. Ala bedi. Eskerrik asko Jokin, ederra, banuen maire. Eta hemen txea Andrea eta nahi aspaldikuek neure zain zelan zauzie? Ondo. Bueno, antzerkia apur bat jarri beharko diogu bizitzari, Bai. Ondo. Bueno, edertasuna, esaten genuen antzerkiari eta arteari omen eginez, edertasuna purtsu edekarriko deidea zu ez zeuepe, bai? Azkanien hau dana, edertasunarekin oso lotuta dau, Bai, badau lotuta, bai, bastante. Ez dakit jonerako txarrerako, baina bai dau lotuta horrekin. Bitu, edertasun, ulertzen dugun moduen edertasun, bai, edertasun absolutu, azkanin delako, zer jan, nortzukaran, zer nahi dugun, gure bizimodu bat zelan antolatu? Oso filosofiko izan lehike, baina nola da, Bai, baina. Bueno, zelan zabiltzie? Lan da lan? Bagabitz, apurka berriro ja martxa hartzen, eukidu urte amaiera eta gogor bat, baina ia otzaian bagabitz martxa hartzen berriz. Nola gaudegu, bestaldekok? Bueno, danetik dau, ez? Batzuk elikadura ohiturak aldatzeko gogotsu, beste batzuk kostatzen edo kostetan jakienak, baina gogoa daukienak, eta beste batzuk, betiko martxan, ez? Betiko martxan, nabarituko dalako, nutrizioari buruz hitz egingo dugu, eta honekin nutrizioko Andrea eta nahi horretarako preste gaur beha osaon, baina ez dakit aldarte aldetik eta igarten dan apurtxuet, ez dakit gogoz gaudela edo hobetzen hasi garala edo ez dakit zelan... Bai, egisa da orokorrian urte sasoia, urte hasierakin askotan egoten dela gogo hori berriro aldaketakin, urte berriko proposamenak jarri eta horretarako, ez? Baina askotan gero oztopuak egoten dira bertan, ze askok pentsatzen dago, benga, urtarrian ja, doiaz azarotik edo pentsatzen, ez, urtarrian ja bai hasiko naiz, eutziko xatelikadura osasungarri kirolari eta bar. Eta gero, klaro, entre gabonak pasau diala, eta ez diala pasau, urtarria fanda eta otzaia da, eta hortaz dut benga, otzaian ja bai. Baina otzaia aurrera doian enean,
karnabalak edo inauteria be gainean da, eta, klaro, orduan ja, berriro. Venga, martxoa, baina martxoa pirila bueltan beti aste santuak. Eta azkenean gero ja, aste santutan arropak entzen hasten gara, eta askotan momentu hori, astu nau sentitzen zarena, edo gehiago ibiltzen zarelako, eta horri nabaritzen duzula nekatu hau zauzela, eta zatuz, venga, aldatu behar dut oiturak, eta hor guru gauzak oso azkarrin, baina berriro, egunak luzatzen dira, eta azkenean, hori, udako giruakin edo udaberri giruakin, etxetik kanpoko plana, kanpoan gehiago jan. Orduan hor garbi ikusten du, nahiz da askotan pentsatzen duen urtarria, iraia, olakoak diala momentua, helburu berriak markatzeko, hobedala norberak sentitzea noizan momentua, eta gero ez aiatzea, esan duen konpromiso guzti horreik edo gonaldian inauteri edo jaiegun berezisak edo egunerokotasuneko pintxopote bat egon lekona edo kanpoko bazkari bat, bere planan barruan sartu inbidauela. Azkenean bestela goiaz hori, momentu perfektu baten bila eta momentu perfektua da zuk sentitzen dozuna aldaketarako gogoa dakozula, baina modu realista baten, hau da, dana kontutan hartuta. Zure egunerokotasuneko gauza batzuk aldatzeko presa hausena, baina beste batzuk mantentzeko, ez? Bueno, azpimarratzen zuia zuek askotan, naia, azkenien osasunari buruz berbetan ari gara bai, eta ohitura osasuntsuak bultzatu nahi zuie. Askartasuna ez duelako negaz da nagaz. Esan zune, usten guez, eta gero ja bikiniz jartzen dunien, menga zanbarik aste bete, hori oso txarra da osasunaren zatbe bai, etorduen, esan dako, apurtxu beta Andrea zeia pistak emoten, geu zelan motivatu apurtxu beto betzen, hau dana, eta geu hobeto sentitzen. Azkenean hori da errebindikatzen zuen hobe bai. Hori da, eta kontua da azkenean, elikadura ohitura aldaketa bat egitean nahi dugunean, jentea ez dela motibatuta sentitzen, pentsetan dauelako prohibizioak egongo diela, debekuak, azkenean, ez dakit, pe baten ezingo dugulako jan, ez pizzarik, ez txokolaterik, ez gaietarik, edolako produkturik, azkenean guztetan jakunak, baina guk aldarrikatzen duguna ez da hori, ez? Bueno, aldarrikatu edo guk gomendatzen duguna ez da hori. Da, elikadura ohiturak aldatzen joatea, baina momentu horretan be, txertatuta pizzak, edo kanpoan lagunekin afaltzea, edo goxoak, txokolatea, eta olako gauzak azkenean, horrekin godotzulako elikadura ohiturak bizitza osoan zehar aldatzen joatea, eta gero jasuk lortu aldozun helburu horrek lortzea ondorio moduan, ez? Azkenean, pisu jaitxiera bat baldin bada helburua, azkenean, horren danan ostian etorriko dan ondorio bat izango da hori, baina zure elikadura ohituran edo zure elikadura patroian barruan sartuko dituzu elikagai ez osasungarriak, izan behin jateko eta osasun psikologikoan barruan bez hartzen dienak. Zalantza barik, fizikoari buruz berrotan gabiltzela moten duelako, baina osasun psikologiko edabolako, bueno, dana, claro, dana du lotute. Bai. Eta dana du lotute. Eta hor azkenean horretik da garrantzitsua helburuak ondo definitzea eta lorgarrisak dianak markaitea eta reforzaitea lortzen goia zen horreik, ez? Jarri beharrian epe muga bat, gure lortu egunean 3 fruta jan eta 2 barazki razio dela teorikoa, igual hoi momentuan ez bot bat bez jarten, ze pentsaik ezeat urrengo 2 astetarako saiatzen manaiz egunero bat sartzen. Eta ja hori lortu dozunean, bat da, ez dia 3, baina ja hobetu dozu zure lehen gortatik, eta saiatzen bazara lortzen zoia zen hori azpimarratzen, eta hori goraipatzen edo horri garrantzi hori omuten, eta ezain beste lortzeko dakozun horrek be motivazioan laguntza ondixoko gau, eta psikologikoki edo prozesua askoz be hobeto eruaten lagunduko zu. Laster nuen zeuen konsultera neu, zebek imetxeko niri ja ganoraz planning bat jarraitzeko. Bueno, gustatu zaita, beti esaten dugune. Orain ez da momentu, orain ez dakiz zer, bena, izialdirako plan horiek betetzen saiatuko gara, beti dagoelako, venga, oportxu batzuk pintxopote bat, hori guztia be, bueno, oso osasungarria dalako geure buruarentzat eta zuepe horren oso alde zaudetelako. Claro, bai. Azkenean, adibidez, pintxopote baten kasuan, ez? Baldin bagara pertsona batzuk, inoiz ez garenak urtetzen lanagatik, jakulako suerte baukera hori, eta noizean behin, pintxopotera urtetzea gure dugunak, eta benetan horretaz disfrutatzea, zer dauko txarra, ez? Elikagai konkretu batzuk ez diela osasungarriak, alkola daukilako, edo saltza gehiegi pintxo batzuk edo, ez. Baina noizean behin jateak bestaztuzko olako kalterik eragingo. Gero, beste helburu bat izan alda, adibidez, ni astero urtetzen manaz pintxopotean, eta nire helburua momentu horretan lagunekin egotea baldin badagun konkretu baten, igual garrantzia eman beharrean, edalontzian daukotzun horri edo jaten dozun horri, ematea lagunekin egoteari. Orduan, momentu horretan, igual bai aldozula aprobetxau, aukeratzeko elikagai edo edari osasungarri hauak, ez? Egia da ez tala oso erreza, pintxopote baten testu inguruan elikagai osasungarriak aukeratzea, adibidez, elikagai edo pintxo aldetik, onenak edo izango ziren
saltzarik ez daukienak, ogi gutxien daukienak eta frigituak ez dienak. Adibidez izan aldi jildak, edo tortilla pintxoak, olagarroa edolako pintxo, edolako produktua daukien pintxoak, eta edateko, klaro, zer aukeratu behar dozu, ura taberna danetan, aukera bat izan alda, ura limoiakin edo, baina igual kantza baina aldotzu, edo alkoholik gabeko garagardoa, bazkenean, garagardoa izaten jarraitzen da naiz, eta alkoholak daukon efektu horik entzen dutzagun, edo, badibidez, konbutxa edo oinen modan jarri dien beste produktu horreik, osasungarriak dienak bebai, baina egia da hemen, taberna inguruan erlazionatzeko ohitura dauela, eta ez dauela, badibidez, Madrilen egon aldan, Madrileko taberna konkretu baten egon aldan aukera handia, ez? Lau gauzadaz eta hor jakin bide aukeratzen. Baina, helburuan arabera, inalda. Alkohola oso txarra. Bueno. Entzun dut, astero urtetezu bintxupotik lagunek azegoti horren, daia belarreze berotu. Alkoholik ez edan, daia belarreze berotu alkohola oso txarra. Alkohola oso zugarri. Irulau ardau, benetan, irulau bakarrik. Irulau, eta zure gainontzeko patroia gokisa bat, eta zuri horrek bizitza muten botzu, ulertu inbida azkenean, guk beti esaten dut, muten da bezaldia horrepikatzen dula gatozen danetan, ez? Baina, bizi estilo osasungarri baten barruan, egunerokotasunean, saiatu bigara aukera osasungarriak sartzen, baina hain osasungarriak ez dian horreik, alkohola izan aldan moduan, zuk zuretzat placer bat bada, eta horrek dakarren danakin, oreka bat lortzen lagundu bia hori osasungarritzat hartu, ez lagundu aldotzu beste dana lortzen. Oin, egunero irulau ardau gomendatuko geben, ez, eta ohitura hori eukiko bazeben saiatuko ginen hortan sartzen, bai. Eta guk nutrizionista moduan alkohola ardauko batona dela egunean, ez du esango inondik inora bez, baina ulertu inbida, osea, kontestuan jarri bida dana, eta ez da, osasungarritza, ez, gure ahotik hori ez da urtengo, baina ulertu eke, eta ez gara horren kontra baten bez askotan oreka baten barruan badau. Bale. Baina zure humorerako nabadan utziko dizugu tarteka aztin behin. Eguneko menu esate baterako? Etxetik kanpo lantoki zen bebai, zer egin? Dakigunien etxien ezkauzela apurtxu eta osasungarria izateko dana? Aukera desente egoten dira. Justo eguneko menua guk uste du, dala aukera gehien emuten dauena, benetan aukera osasungarriak itea gurago, ez? Balora hubi dabe bai kasu bakoitza, baina orokorrian, egunero errepikatzen duen gauzetarako, normalian, lehenengo plater moduan, edo ensalada, edo barazki plater bat beti egoten da. Orduan, gustoko bozu, gure gomendio izaten da beti, horreitako batekin hastia. Eta gero bigarrenerakoia, aukera abaniko asko zabaltzen du. Lekaleak ben normalian, beti egoten dira lehenengo plater moduan. Orduan, bigarrenerako hartzen izten daueleko askotan. Edo baita izan leke, pasta edo arroz bat duai hartzea bigarren plater moduan, aragi arrain edo arrautzak, orduan bastante abaniko goten da, eta egia da, bigarrenen artean, igual, ogilean pasauta dauzen produktu horrek baino, hobeto priorizauekela labian inakuak, edo plantxan inakuak, eta gero postre moduan, bazkenean egunerokotasunean be, normalian fruta, jogurra, naturala bada hobe, edo gatzatu bat, aukera nahiko onak izan aldia, eta gero betikoa, balora hubi da. Imaginau dauela egun baten pasta karbonara eta zuretzat hori dela, niri zure plater gustokoena. Nahizta egunerokotasunean bestelako aukerak egiten dozun jakin egun horretan be hori hartzen. Edo postresale amorratua bazara berdina. Da gaur kulanta eta da nire postre gustokoena. Gaur hartuko, eta ez da zer gertatzen, baina egunerokotasunean jakin bebai gura bozu aukerak badakotzula. Asteburuko bazkari berezei dagokienez, horra purtsuet, joka dezakegulako, egunero igual ez egingo, baina asteburuko bazkari baten bai, ez da? Hori da. Asteburuko bazkari berezietan gertauan lana da. Igual menu itxi bat jatera no, eta ez da unere esku menu hori aukeratzea. Primeran, jango dut eta listo. Baina beste kasu askotan, igual astero itzen dienak, lagun artean itzen dienetan, igual gure esku egon alda zerbait prestatzea. Orduan guk aurrekarri dugu gutxi gora bera, menu estilo bat, osasungarria izan aldana, baina bebai erakargarria, ez duzu holan lagun arteko bazkari baten, dibidez egositako azalorea eta petxuga batzuk plantxan, gatzbarik edo bixibarik jarri behar, ez? Orduan, kasu horretan guk ekarri duguna da, holan, ideia moduan. Lehenengo sarrera plater moduan, humusa eta gazta krematxua senario makiltxoekin, edo ogi makiltxoekin bebai, izan aldana. Ona? Bai. Pronostiko guztien kontra. Gero, kukulu beteak, izan aldienak antxoakin, edo atunakin, eta baratxuriakin egindako bina horreta batekin. Hori izango zen lehenengo plater moduan. Ikusten gabiltz, humusen errezeti esate baterako. Zeruk eginda?
geuk eginda. Oso simplea da, inalda poteko garbantzuekin, edo, adibidez, aprobetxau badugu azteko egun baterako taperrean eramateko garbantzu batzuk itxeko, batzuk reserva baldi eta humusa egiteko itxe. Orduan oso simplea da, osagaiak nahaztea da, hor dauzen osagaiak, dana birrindu eta humusan ehundura emun eta listo. Eta gelitzen jatzu hori, pate bat izango basan moduan, baina lekaleak jaten ari gara horrez. Eta ez dagoetu impresio hori, babak jaten nabil. Orduan, kasu horretan... Ez dut egina proba inoiz eta egiteko moduko da, Bai, eta gainera normalian gustokoa izaten da. Eta hola, partekatzeko eta emuten dut toke hori, eta gainera, bai, inizeke bertzio osasungarrioa asenario makilekin, baina bestela, natxuekin tabe bai ondo geratzen da. Orduan, nazten dozu gauza osasungarri bat, eta esain osasungarri dana, baina... Eta divertigarria ezaten zabiltziena, 3 lagun batuten bagara, oso divertigarria da. Usatie, berbetan zauzen hartin eta bar. Hori da, eta gustora, normalian gustora hartzen dozula. Ez da, humusa jangot benetan gurotenian jan ez dakiz zer, eta, ai, ja, nire egun berezian be, osasungarri. Hori da. Beste bat? Hori izan leke beste bat, kukuluan eta esan duna, ez da oso erreza. Guri aurrekoan inozkoen, eta geratu ginen, fanginen etxe batera bazkaltzen, eta zen ostras, ze aukera ona, eta ja, guretzat hartu du errezeta. Jo, zuen lagunek zei kara, Gonbidatzen etxera, Andratan aia datoz, Bai, eta hau egitxesan izan zen horreitako bat, hori da, ezke kukuluak hartu, kanpokostuak kendu, mostu, eta jartzezatu gainean antxoa bat. Eta bai da klabia hemen, lehen hau itea olixo ospina eta gatzan nazketa bat, eta berakatza bertan iztia beratzen denporatxo baten zeolartzen da zaporia, botatezatzu gero hori pitima gainetik, eta hain proba. Uste dut dala, daneri guztek izango errezeta horreitako bat. Eta zabitz letxuga bajaten, eta esatez, baina gustora hartzen da normalian pikote horretan. Eta gusto asko dune. Azkanien, gozo dauen gauze bat oso gustora esaten dalako. Hori da. Zer gaiz hau? Gero, plater nagusi moduan, oiasko akordoi bat, izango zen, oiasko bat hartza, oiasko petxuga bat, eta olako korte batzuk itxeaz, holan horizontalean, eta ingozotzaguna zen, sartu, nahi otzagun aldotzago sartu, baina guke adibidez, proba indogu tomate xerra batzuk sartzen, gazta apur bat, eta gero labara sartu. Orduan, tomatea kosinatzen da, gazta bigundu itzen da, eta oso ona gelditzen da, eta azkenean zabitz, aragi gihartxu bat, gaztapur batekin eta barazki batekin jaten. Orduan, oso gozoak gelditzen da, eta listo, gero gainetik mostaza edo patata batzukin, hor bertan jarretxa, asenario batzuk bai jarri aldia, eta oso gozoak gelditzen da. Hau aitzaki barik, bai. Bai. Hau ona danantzat. Petxuga esaten da bilena egundanan? Nik uste dut, proteina iturri gehiago dauz, eta ez da bakarrik oiaskua jamear, beste pila badaku, tartian lekale arrautza arrainari protagonismoa muteko momentua izan leke, baina ona izan leke batez be, askotan oiasko baparra dela geixen gomendatzen dana edo geixen entzuten dana, beti izatezula, plantxan eta aspertu da, ja hola jatiana edo pipar batzukin, baina beti berdin, azkenean olako errezetak emuten dozkue, ikutu desberdin bat, eta ja ez dako oiasko paparra jaten nabilen konnotazio hori moduan, ez? Orduan, uste du aukera on bat dela batez be horretarako, eta inkluso baskari berezi baten olako zerbait sartzeko, ez? Bestela, esaten du petxuga batzuk, normalean ez da izaten. Eta postrie? Postre, adibidez, oso postre gozo bat, eta gu holan oso biziauta gauzen bat, izango zen mangoa, jogur naturala, gainera griego motakoa erabili alda, eta holan krematxutasun edo zentxasino hori emuten dutzu, eta gero almendra zatitxo batzuk edo gainetik gotata. Oso gozoa gelditzen den postre bat da, gainera fresko-freskoa, askotan oso postre azukredunak eta itzen ditugu, eta oso ondo sartzen die bai, baina askotan ez gara konturatzen, eta olako jogur bat, fruta batekin oso ondo sartzen da, oso harina da, eta gozua dau, eta disfrutatzen den zerbait da. Orduan guk hori gomendatzen dugu. Zer jasoku gure ohitura hauek apurtxu eta aldatu eta osasuntsua uzan da, nahi dut esan, berbetan gauzelako, sentitzen dut, ia holan baduen denporazkorako, ez jan da hain osasuntxu, neure pintxopotiek eginda, neure ez dakiz ere eginda, ez dela pasaten ez, ez dela kaltegarria bez. Zer irebazten da?
apurtxu bet osasuntxua eginda, irabaziko garako igual indarrien, azala hobeto, umore hobie, ez dakize irabazten den? Bueno, alde batetik, gorputzan funtzionamentu egokiago bat, azkenean, gorputzak ondo funtzionekin dauen bitartean, ez du nabaritzen bestelako ohiturek eragin aldauen kaltia, baina gero heltzen da momentu bat, eta hor batzutan igual, berandu izan leke horrazteko, ez? Eta gero, bebai, harintxasun sentsazioa, eta ez, enabil gorputz konposaketa aldetik, baizik eta norberan sentsazioa. Azkenean gorputzari behar dauen hori emutezatzunean, digestioa bestera batekoak izaten dira, eta norberan sentsazioa igual gauzak itxeko gogo edo inar edo, ez dakit, barruko inar hori gehiago lortuleke. Baina beti be, jakin ja, bizi estilo osasungarri hori bestiakin be ondo horrekatzen. Honek bakarrik, bizi estilo guztiz teorikoa aurrera eroateak, ez dut uste ongizate hori emungo benik, eta kontrakoak bez, ez? Igual, elikadura inundik inora kontutan esartzeak be, azkenean momentuan igual bai, baina epeluzera ez du ikusten iraunkorra izan lekenik, ez? Ordan guk ikusten du, honi, protagonismo gehiago emunda, eta honekin ondo partekatuta lortu lekela, oreka hori eta osasun maila hobe bat eukitzea, energia gehiagokin bizitzea, eta batez be hori. Guk azkenean, nik uste dute, elikadura osasungarria ez dugula ikusten elikagai osasungarriz bakarrik osatutako elikadura patroi bat moduan, ez? Ikusten dugu, azkenean, gu ondo sentiarazteko balixo dauen elikadura patroi bat moduan, eta kasu horretan, elikagai konkretu batzuk sartzen baldin badi ez, tienak alin osasungarriak, baina gu gustora egoteko balixo baldin badaue eta psikologikoki be osasuntxu egoten laguntzen baduzko, behitu. Horrek be garrantzia handia dauko. Jarraituko dugu, foku jartzen elikadurari. Neskak garrantzitsua dalako eta tarteka gogora erazi behar dugulako. Azkenean apurtxu eta aldatzi dela, esan duguna, askoz osasuntxua hau eta batez be, oso garrantzitsua da hori, Andrea, be, bai, ondo dun artien, bai, jarraitziako ladanak ondo, berandu, izan aurretik gauz askoetarako. Tarjeta batek arzu honekineko zuen konsultako, Aitorra Barberari emoteko. Hau bai zaintzen dala, eta honi gauzek petxugina eta ja apunte dau. Tarjeti hon horreri. Andrea, eskerrik asko etortzea, naia plazer bat, zuek ikustie. Guazen Metallica ikusten esateran induan, baina horretarako dirutxu beharko da, Bortxe, Metallica, San Mamesen uztailaren 3an, sarrerak salgai. Aitorra Baro, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ilaski. Bueno, 79 gehi hogei gaztuena, 89 merkiena. 230 piko gehi 30 piko, 280 hor garestiena. Bipak, bipak. Ia ba. Zelan ipintza, zelan da on gauzie. Baina ez da azkan urtitako gauzie, Kontzertuen, ez? Iragarrien kontzertu danak itxi gora bera horrela. Esango nuke, banaielako ni oso zale honelako kontzertuena, baina osagarria izan beharko litzatekela bebai, gero bertako taldiek ikusten joan eta egin horrelako konpentsatu. Olako eventutara danok junbi gara, ez da? Metalliken askan kantia entzun zenula 10 urte pasa badira be, Metallica ikusten mundu guztiz ez. Metallica oso guai dago, Bai. Bere kalaifen ikusi nituen nik azkenan, Nik eno esan ikusi, baina gazte denporan esango zut, nire garajan be, matxaka ebela, bai. Bueno, ilustratuko nauzu, zeuk, orain, Aita Pontekoa padrino, 50 urte? 50 urte. Aurreko hastian, gaizkaz, Spielbergeri buruz genuen berba. Zeran, 70ko hamarkadan hasi, Oskarrak irabazten izendapenak eta 70 urtetan ziar, Kreston pelikulak etxen da bilela. Bueno, eske 70ko hamarkada horretan, Hollywooden revoluzio txiki bat egon zen. Eta hor, zuzendari batzuk eukien pixu nagusiz, ezta? Eta euren artean, Spielberg, Scorsese, George Lucas, eta laugarrena, Francis Ford Coppola, ezta? Eta Coppolaren, The Godfather, ez? Aita, zelan da?
Aita Pontekoa maisulan hori, 50 urte, ez? Eta atzera begiratzen oso, eta, bueno, nik ez da zenbat urteaz ikusi noan lehengo aldiz, baina ez da 50 urte zelan pasa izan dira. 70ko hamarkada hasieran, esango dugu, urte hurrena dela, eta mundu osoko zinema areto ezberdinetan proiektatuko da pelikula, hau gozada bat izan aldalako, zinema aretoetan ikustie berriro be, The Godfather, eta kasu honetan, barriztutako irudiak eta zainduta eta kalitate hobean eta berreta bat. Azkan urtietan, alako ekoizpen handizakin eta lan hori eginda, remasterizatu, kalitate handizan, eta zinean ikustia olako kalitatean izugarria da, baina biztara konturatzen zara, trailerrak, trailerrak topaten dazte zain, da ikustu duzu trailer originala, da remasterizatuaren trailerra, eta esatu, hau zinean ikustia, zer izan berda, ez? Eta bai, The Godfather, esaten badu mafia eta zinea, ez dut uste inori, pelikula ikusi den inori, beste irudi bat burura etorriko zakoni. Irakurri dut Aitor bai, zinaren historian eta, izan zela inflexio puntu bat beste errodatzeko, teknikak aldatu zielako, diskurtso zinematografiko aldatu zelako. Historia oso gogarra da berez. Violentzia asko eta bar. Honek aldatzen du bai ikuspegi, ez da? Eta estatu batuen historiari buruz be, zemat gauza kontatzen da ben, ez? Baina bai, Coppolak hori lortu eban, ez? Akzinozko estena horrek, gerora hau da gangsterren pelikula bata, ez? Baina hemen planteatzen zirin, hori ez, truko sinematografiko asko edo errodatzeko motaz truko asko, gero akziozko pelikuletara eta pasa zirian, ez da? Eta bai, eraldaketa bat ekarri eban, ez da? Eta gero, hori, mafia, familia, mundu hori guztiza, aurretik pelikula asko indira gai horiei buruzkoak, baina honek bai, marka eban, hasiera bat, ez da? Hasi aurretik pelikulekin, bestak beste trilogia bat izango dalako, 70. hamarkadatik 80. luztatuko dana, baina Francis Ford Coppola zuzendariari buruz. Argiak eta ilunak, bai? Bai, Spielbergaz hasi ginen aurreko hastian, eta Midas erregea, gaur egun Spielbergan hori, aipatu otezen lau zuzendari honek izan zirian garai horretan, ez da? Laurak be, 70ko hamarkada horretan, kriston pelikulak egin bezen. Hollywood gainberan etorri zen, estudioko enpaketatutako filmak ezen funtzionatzen, eta zuzendari gazte hauei, ordura arte Hollywoodek egiten ez duen zeo zer egin eban, ez da, Karta de Libertad. Egin nahi zuena, libra izten dugu, eta sortu ebezen alako maizulanak, ez? Karo, mundu independentetik etorri zirian, baina arrakasta haina gazte ezautuen, mainstreamera sartu ziren, eta Hollywooden sartu ziren, eta gero eurak instala ziren, ez da? Eta Coppolak, maizulanak indituz, zinearen historiako pelikula onenen artin zalantza beritu zen 2-3 lan daukoz, baina gero daukoz, zinearen historiako deskalabro eta takilan desastrerik handizenak izan dizen pelikula peo. Bidaia kronologiko egingo dugu, 72. urtean esan dugu, 50. urteurrena, Padrinoren 50. urteurrena, Marlon Brando berez liburu bat. Mario Puzoren novelan oinarrituta, eta zer esan ezkestak ez, Marlon Brando bera. Don Vito Corleone. Eta lehen esatena, mafia, Vito Corleone, ez da beste nor da. Eta gero, Al Pacino, ez da, Semilla. Eta ja hor, lehengo pelikula horretan, ja marka eban, gangsterraren mundu hori, mafia hori, zer dan, ez da? Eta segizan, 2 urtera, etortzen da bigarren partia, novelia hain beste gauzago kontatzeko, eta ja, Marlon Brando lehengokuan hil zan, ez da, Don Vito geratu zanan, eta on hemen bigarrena, ez da. Eta gauza bat gertatu zen, askotan gertatzen ez dana, eta bigarren partia, ez dut esango obia lehengu baino, baina lehenguen maila bardinien, ez da. Lehenguak ez ban irabazi Oskarriko pelikularik onenan esaria, naizte izendatuta eta beste sari batzuk irabazi bazan, bigarrenak bai, ez da. Eta, izan zen, nori ez, dupla bat, 2 urtetan, 3 urtetan pelikula bi, zatozuna, baina zelan da posible, alako, etekina ataratzia, kritika, publiko, alberdi guztizetatik, ez da? Eta bigarrenak interesante dukan bai, Vitoren gaztetako, Italiara jun, Siciliara jun, eta nondik etorren, famili hori ezagutzen zela, baina gero Michaelen lehenguan pertsona interesgarri zenetako zen hori, aitzaren papela hartzen da benian, zelan moldatzen dan, ez da? Eta, bizagoak kriston maizulanak.
gizon zar bat egoten zan taberna baten, lauar da gugaz geurizatez dauzkune gu gazte-gaztiek, zuek bakizu nor nahien ni, dago, Don Vito Corleone. Pobore, ba. Imagina ze lekutan eukan bere burua gizon horrek. Ja, hor dut zaitu beran alterregu agertzen zan. Bale, torain egingot nire konfesio momentua. Ezin dut ikusi, oso gorrak egiten zaizkit. Bai, gorrak, eta gainera esan duguna, indarkeria bera oso gordina. Trilogizan ez daukat kontata ez dut datua bilatu, egongo da, bate topateko hau, baina norbait hiltzeko agindua zenbat aldiz emoten dan, hau da, denpora guztizan da, hau hil bihar da, familia hori trabaitzen dail, eta hau kargaen biozu, eta da, denpora guztizan, erabakitzia ez, zein aurretik kendu bihar dugun. Oso gogorra. Eta batez ikusten dalako mafiak hori gauko, eta familizak. Ez da bakarrik, aurkarizen arteko burruko bat, baizik eta zelan eragiten daben horrek, familizetan, zelan eragiten daben eguneroko, herri edo auzo horretako gentian, eta azkanian garai hoiek, zorionez gauzak aldatu dira asko, baina garai hoietan, ez dugu izango, gerra bat, baina, New York, garai horretako New York horretan, hori, erailketak eta familizari eragiten edutzen horre guztira, kasik eguneroko gauza ziren. Ikusiko nuke ointxe, urte urna dala eta zinien, pelikula, telebistan azkanien, ez du delako eusten, baina zinean gustora ikusiko nuke. 70. hamarkada erdialdien gauz, handi bost urtera, beste bombazo bat. Hau ja da beste aurrekoan aipatu genuen Spielbergaz Salvar al Soldado Ryan, esan genuen, zinaren historian gerriaren erokeri hori onduenetariko ilustratzen den pelikula bat, baina zer esan Apokalips Nauri buruz. Hau Joseph Conraden Heart of Darkness, literaturen historiako nobelarik aipatuenetako baten gainean, baina Afrikan kokatzezan eta Koppolak egiten dau. Hartu historioa, Kurt generalaren historio hori hartu, baina Vietnameko gerrara eruan, ezta? Eta, sortzen dau pelikula bat benetan dana, bai, gerriari buruz bai, baina hau ja da ilun hau, ezta? Ilun ben bihotzean, ez? Gizakizak barruan daukon iluntasun horren barrenera sartzia, ez? Eta errealitatea, baina ez da fikzionidade, baizik eta ametsa fantazia, pelikula hau bihurtzen da, delirio bat, soldauak eurape, hain dauz drogata, eta hain dauz ez dakizela nun dauz ende, Eta hain gazte, dana. Eta hain gazte aktoria, Harrison Forden, lehenengotariko pelikula bat, hau pelikula hau izan zen, eta, arrakasti eukioan, eta kuriosua da, pelikuli esan du, hain da bereziza, eta ikusteko, ostras, estilo oso berezizauko, baina, daukoz, hori, hasierako mai honetan, behin baino gauzetan aipatu duzen, dedorren kantia zehazten da nirekiera hori, Wagnerren, Valkiriak, eta, dana da, pelikuli da, sensorialki da, gozada bat, hau beba izelan ez, pantailan dizen. Berreskuratu beharko duenke, programaren bat egin gendun sarrera mitikoekin, eta musikek eta da, oso programa politia izan zen, eta tartien Apokalipsen Nauren sarrera hori bebai. 80ko hamarkadan sartuko gara? Bai, eta hemen jazten da esan dugu, hiru maizulan, ez datozunak zinaren historiako, altarian dauzen hiru pelikula, eta, Spielbergen modura, danetatik egin, ez da, mafia, gerra, eta, musikal batea saiatuko naz. Eta hor dator, One from the Heart, Corazonada, gaztelaniaz. Eta, Apokalips Now eta gero. Zuk negar eta barra itxuzuna izunien. Ez que da, pelikula txiki bat engot, Apokalips Now, errodajia bera eukibalako bere gora berak eta kontuak ez da. Datua behitzen honaz, da, $2 milioi zeitzeko zeo zer, baina Coppola gora etortzen abila da, ez da, orduan hasten da gauzi komplikatzen, eta nahi otein hau eta bestia, eta 25 milioko aurrekontua. Bitiko da ostera? Bai. Abia durantiko pelikula bat? Bai, eta Coppola ganera, Zoetrope, berak sortutako ekoiztetxia, bera da ekoiztetxia, hemen dana berak etxen dago, berak idatzi, berak errodatu eta berak diru eipin. Diru bari geratu, zan kiebrara. Diru bari geratu ez, 25 milio, esan du aurrekontua, rekaudazioa $600,000. Ez ban ikusi, inok pelikula hau. Izan zen frakaso de kritika eta 24 milioko zulua egin eban. Bankarrota total. Coppola, izatetik momentuko zuzendaririk potentienetakoa, bere ekoiztetxea geratzen da, zur eta lur. Aurrera ezin egin da, pelikula honeaz. Eta, horre onzan, ez da, zalantzori, egile modura, beste batzuntzako lan egiten hasi, eta bere talentu hori beste batzun eskure ipini, edo buru altzako eban, ez da.
egiza dana da, gero segitu bala, alde batetik eta bestetik, dirua lortu, eskatu eta bestia, eta, bueno, hi bazan pelikula onak. Adibide bat ipintxeatxik asko gogoratuko gabe, The Outsiders, Rebeldes moura ezaguna, eta, bueno, hemen, zesan gogu, ez? Matt Dillon, Rob Lowe, Patrick Swayze, gazte batzuk, lehengotarikuak, Tom Cruise, euren lehengotariko pelikulak etxen, eta hau adibidez, bueno, kritikaldetik ez da bestien mailakoa, baina arrakazte eukieban, takilan ondo funtzionaban, Pandillen, West Side Story ipatu denun, Pandillak. Pelikuloi bata, Bai, Adernik esan ontzutia, 12 urte irakurri dut hau, liburu bazalako de, bai, Rebeldeak Rebeldes, zema negar zotinke. Claro, ze gara itxan atrapeutzun. Bai, negar zotinke, ze ondo da gero pelikul ikusten jun ginen danok. Karo, Ponyboy, gure Ponyboy. Hori, Ponyboy. Ponyboyaz maite minduta goten nintzen ni. Eta hori, zu eta, bueno, mundu mailako gaztien erdizak, ez da, orduan. Arrakasti eukie ban, baina atzian eukan zul hori, batez diru aldetik eta, bueno, aurrekontu handiko gauzarik egin zinez, eta eukie basan urrengo urtietan. Pelikula eskasak, baina takinan ondo funtzionatu eben pelikula bai, baina asko kostazakon, ez da, asko kostazakon, eta atzanean, bueno, beste ideia handizau baukasan Coppolak zelan ez buruan, onbe badabiltzeo zer tramaten, eta orduan, hirugarren partia, El Padrino. Naiz eta ez eukan asmorik egiteko, egin behar izan eban, ekizalako honeaz, dirua lortuko gara barri. Errebeldeak ikusten modaten barriro, eritzi saltatukot? Igual. Hori da, 15 urte zikoterako, igual bai. Bale. Eta orduan hirugarren partia, ez da? Basiera baten esan planteatzen alakorik egitea, 2 pelikulako kontu bazan, baina, bueno, hirugarren egin eman. Dirua irabazteko. Bueno, Coppolak berak, egiza da pelikulia bera, aldentzen dala pixkat, ez? Hemen ja, interesanti bada nire ustez, ez? Elizia sartzen da, eta zorionez edo zoritxarrez dakiz, baina azkan urtietan konturatzen gauz, gizarteko arazo potol askon atzian, modu baten obestin, Elizia egon dala, eta bada hola, ez? Orduan, bueno, interesantia, ez? Mafia eta Elizin arteko harremanak eta bebai aztertzeko, Andy Garcia, gero, bueno, Oskarra irabazi, bez? Izar bihurtu eban, eta pelikuli ondo dago, oso ondo dago, oso pelikula hona da. Claro, bat eta bi aukazu zenin, gero mundu guztiak esan dago, ez da jaten bestien mailara. Baina arrakasta totala izan zen, 80 markadago pelikularik arrakastatxuenetako bat, eta hor, bitxkat muskulo finantzierua lortu eban gero beste proiektu batzuk etxeko, ez da. Handik gero, etorriko zen, hau sekulako arrakasta bat izan zen, edo nire sentsazioa da. Hau danok ikusi genuelako. Hau sekulako arrakasta izan zen, eta hau berezia zen, hau da, planteamentua. De hecho, izen burutik bertatik, ez dainik ezautzoten beste pelikulari behiratzen hasi eskero topago dunke, baina Bram Stokerren Dracula. Hau da, nobelien eginen izena titulun dagoen pelikularik, ez dakit asko ongo dira zen. Eta, bueno, hemen dauko hori, Gary Oldman, Winona Ryder, Anthony Hopkins, Keanu Reeves, baina batez Gary Oldmanen Dracula hori. Eta, bueno, tragiak eta karakterizazioa... Winona Ryder zoragarri dago, bai, Pelikula hau, zoragarri da. Eta lortu egon hori, novela eta mundu guztiak ezautzen den pertsonai bat, beste modu baten ez dakiz, beste ukitu bateaz, ez du aipatu ez dauko tarteri, baina Spielberg desapercibido pasatzen dela esan genuen bere autore, Coppolari gustaten jako bere estilua, batez girotzi ambientazioa, estena potentien aurretik ikuslia igartzen dago, hemen zeo zer dator, eta, bueno, Dracula honek hortik asko dukan, ez da. Gary Oldman, Ze beldur hor, Pasadia, pelikula hau da... Beldurtu nintzen, pelikularekin. Bai, eta bauko estena, preskate... Enduke berriro ikusiko, Lehenengo impresioarekin geratuko nahi, gehiago ez. Amaitzeko, kontrastatu nahi esan duzu, azkeneko pelikula bat Bai, gero euki bazan, 80 markadan pelikula batzuk arrakastatxu hauak, komedia batzuk, Jack eta bestiak, batez azkan hiru pelikulak, twist horren adibide, baina Tetro eta aurrekoa, Maribel Verdua, zeiban Tetro eta aurreko azkan hirurak desastre totala izan dira, desastre total. Francis Ford Coppola, baina inorrez da dut zinere ikusten, zeia kritikak lurretik ipini da bez, eta hor dago, esaten da, Megalopolis izeneko proiektu handi bat dauko Coppolak ondala urtitatik buruan, huelta eta hueltak emoten dabil, baina, klaro, atzanin esaten da, aurrekontu 125 milio edo,
ja animala, berak bere dirutik eta dana, la casa por la ventana esaten da modura botateko, ze aurreko pelikulak egin, dana galdu dugu, barrio, dana galdu, ez da dirurik, Bueno, Val Kilmer ikusten hau, eta The Doors aipatu doblen, bitu saldatute, The Doorsen pelikulan edo hemen. Trailerra ikusti nahiko da pelikula hauetan, zinera ez joateko, eske zadozu, bai, eske biztaku da honeken hau. Gaur egun zelan dau, Coppola, 50. urte urrenaren arira, adierazpenak etemoten etorri dalako, oso posita bola eta oso eskertu eta berta bat. Scorsesen aritip esan da, Dune eta hor produzio handiz bestizela benetako pelikula, sartu da hor kaina pizkate moten. Ondo dago, negozio gizona da. Ardauen mundua asko guztaren jako, binedo oso ezaguna taukoz. Orduan errekuperatu da? Bai, eske hortik, ez dauko nien, hortik ataraten dago, ez da, orduan. Ardaua guztaren jako narita, igual Coppolen ardautxu bat edo bai alortze zuen. Eta, baina beren ideia horrek, aurrera duten dituz, nahiz eta oso arriskatuak izan. Batzutan galdutzen dau, aurrengoku megalopolis hori, itxura honauko, lortzen daben aurrera dut, eta ikusiko, ze urte asko bezako geratzen, jasin etxeko. 1972ko txailaren 25ean, estrenaldi horretatik 50 urtera, ze placer, oraindik, hemen egotie, onelako filmei buruz horretan eta gozatzen, esango dugu, film batzuk ez dielako sartzen. Eta ia jenti erakartzen duen maixulan honek ikusi ez da bezen horrek, ikustera etxian bada ondo, baina zinaretuetan eukitza aukeria ez galdu. Aitor Abaroa, eskerrik asko, ederra, zugaz egoti, eskerrik asko etxeko guzti, ondo pasa, zaindu asko, astelene arte.